oxoazidoekin bukatzeko ikusiko dugu bigarren familia. Aurreko bideoetan esan dugu oxoazidoak egiteko bi familia daudela eta familia honetan orto ez dela idazten. Bakarrik, 1, 2, 3, 4 elementu direnez, errazena da ikastea 4 elementu hauekin orto ez dela idazten, hortaz beste elementuekin meta ez da idazteko. Ikusiko dugu nola egiten da. Gogoratu behar dugu anhidrido gehiura egiten dela eta kasu honetan orto ez dela idazten. Hartuko dugu adibideentzat fosfora. Fosforak 3 balentzia ditu, 1, 3 eta 5. 5. balentziarekin datorrenez, hipo oso iko izango da iko. Eta anhidridoa egiteko egingo dugu. Behar ditugu 2 fosforo, 5 oxigeno. Anhidrido fosforiko. Anhidrido fosforikoa. Fosforiko. Anhidrido fosforikoari batuko diogu ur molekula bakarra eta ateratzen da H2 P2 O6. Simplifikagarria da HPO3 B6, zate bi egin da HPO3 eta bizango da azido metafosforiko. Kasu honetan meta idazten dugu, familia honetan orto ez delako idazten. Hemen, anhidrido fosforikoari bi ur molekula batzen diogu piro bat egiteko, kiko dugu H4, P2, O6 eta simplifikagarria eta izango da azido pirofosforiko. Eta azkenengo kasuan, orto egiteko, 3 ur molekula batuko dizkiogu anhidrido fosforikoari, 3 ur molekula H6, P2, O8. Simplifikagarria da H3, PO lau. Eta izango da azido fosforiko. Familia honetan orto ez dalako idazten. Orduan, meta-piro orto ez da idazten, azido metafosforiko, azido pirofosforiko, azido fosforiko. Baldin badakigu, hauekin orto ez dela idazten eta izena ematen badiguten, formula ateratzeko egin behar dugun lana bada fosforiko, orto ez da idazten, hasi que izango da ortofosforiko. Anhidridoa fosforikoa eta orto danez, anhidrido fosforikoari 3 ur molekula batzen dizkiogu. Formula edatzi eta simplifikatu. Ikusiko bagenu, azido pirofosforiko, jakingo genuke fosforikoa danez, anhidrido fosforikotik datorrela, anhidrido fosforikoa idazten dugu, eta piro denez, 2 ur molekula batzen dizkiogu. Idazten dugu formula eta ez danez simplifikagarria usten dugu dagoen modua. Eta horrela, agertzen zaizkigun oxigatz guztiek. Aurrera.